Gaurkoan aurkeztuen dugun Villaona.doc zikloaren 3. edizioa da. Villaonako udaleko kultura sailak 2013 urtean erabaki irmo bat hartu zuen. Gurea zinema antzoki honen biziraupena, erakargarritasuna eta edukiz betetako programazio bat aurrera eramatea. Horretarako, gogorazi nahi dut, legealdi honetarako inbertsio potoloenetako bat ilkaritu genuela, proiektore digitala eta atzean dakagun pantaila ederra erostea izan ziren. Horrek ordea, hainbat ekimen berri sortzea ekarri zuen berarekin, tartean dokumental ziklo hau. 2 edizio dagoeneko atzean utzi ditugula, aipatu nahi dugu herritarrek gustora hasten duten ekimen badala, berritasunez hartu dutena, ilusioz, bai, esan behar dugu, oraindik ere nahiko minoritarioa badala, baino 2 urte hauetan eboluzio bat ikusi dela. Guk aitortzat mimo guztia jartzen deula dokumentalak aukeratzeko garaian, gai ezberdinak jorratzen ditugula, eta, ikus dezakezen bezala dokumental sorta aberats bat eskaintzen dugu azken finean. Dokumental gehienak aurtengoan 2014 urtekoak dira, nahiko berriak, beraz. Eta aurten, nekintza berezi bat aurkeztu nahi dugu dokumental zikloaren barruan. Ia ondo esaten duten, 5 Days to Dance dokumentala ikusi ahal izango dugu, eta 12 eta 18 urte bitarteko gaztek doan ikusi ahal izango dute. Eta zergatik, hau? Iruditzen zaigu dokumentala oso hunkigarria izateaz gain, baditula berekin hainbat balore gazteentzat onuragarriak izan daitezkeena. Esate bateako gazteen jabekuntza hitz egiten du, norberaren balioen hausnarketaz, hezkuntza sistema ere kritikatzen du. Ikusten genuen, Joxenek eta biok, interesgarria izan zitekeela, herriko ikastetxeetako gaztekin, nolabait doan eskaini eta beraien ikuspuntua lantzeko ondoren. Beraz, berrikuntza horrekin gatoz aurtengoan, dokumental ziklo hau astelehen eta asteazkenetan eskainiko da, maiatzaren 6-en hasiko gea eta ekainaren 8-en bukatuko da. Dokumentalen programari dagokionez, aurten ere 10 pelikula izango dira, lehenengo urtean hasi ginen 6 pelikulekin, iaz 10 izan genituen, eta aurten beste 10. 10 proiektzio beto esan da. Berez 11 produktu dira, lehenengo egunean euskararen inguruko dokumentalak 2 labur metrai dira, 2 korto dira, eta motzak dienez 2 dira. 11 produktu izango dira, berez 10 egunetan banatuta. Askotariko gaiak aukeratzen saiatu geha, hor daukagu hizkuntza gaitza edo euskararen gaia, hor daukagu ekologia, hor daukagu gizarte honetako gizabanakoen pribatutasuna, artea, daukagu festen inguruko hausnarketa bat, izan pirata dokumentalarekin, daukagu gazteen inguruko gai bat, gazteen jabekuntza, hezkuntza sistemaren inguruko kritika, 5 Days to Dance pelikularekin, internazionalismoa, Sahararen inguruko pelikula bat, Korea y el Mar, gaur okerrez banago Donostiko Giza Eskubideen zinemaldian proiektatzen dena, musikako gaiak ere bai, A 20 Pasos de la Fama, koristen inguruko dokumentala, eta langile mugimenduaren ere bai. Remine, el último movimiento obrero dokumentala adibide. Askoltariko gaiak, esan bezala, saiatu geha aukeratzen, Euskal Herrian egiten dian dokumentalei tarte berezia eskaini nahi izan diegu, eta era berean euskeraz egindako edo euskeraz azpitituluak euskera dituzten dokumentalei tarte eskainita, eta hori dena kalitatearekin uztartzen edo saiatu geha.